Eta azkenik, PSE Euskadiko Ezkerra alderdiaren izenean, atxielola. Arratzalde hon guztioi. Bueno, hemen aipatu dute hainbeste gauza, eta nahi tokatzen zait bukatzea. Ezan behar dugu, garbi gatu dala krisian gaudela, eta hori honea torri baino lehene bagenekien. Hori nola ala horrei buelta emateko, ba, industrialdeak indartu behar ditugu edo berritu behar ditugu. Badaude, errota berri eta irita irikitzear edo bastear daudela urten bertan ere, baina dakizuten bezala hori ez da udalaren kontua bakarri, baizik eta aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak parte dute. Beraz, elkarrekin ua irikitzea asteagoaz. Horrekin eta eskaerak daudenez, eskaera desente daude industria honen etortzeko horrekin. Usten dugu eta espero dugu langabezia nola ala pixkan murriztea. Baina badugu nobedade bat eta agian beste batzuen proposamenekin lotura izango lukena. Da, bueno, du izango dut. Ondo da. Bigarren galdera. Eta orain honetan erronda Alderdi Popularraren ordezkariarekin, Rafa Olaizolarekin hasiko dugu. Azpiegiturei dagokionez, esalda galdera bakoitzatik jo beste 5 minutu elkarrizketa hori saltzen horrela. Arrazoi duzu. Eta hori lehen aurkezpenean esatea ere aztu egin zait, galdera bakoitzaren ondoren 5 minutuko eztabaidatua izango dugu eta hau neuri aztu zait. Beraz, nahi duzuenak ekin gai honi eta zer esan nahi duzu lehendabizikoa gai horren inguruan. Krisi garaian gaude, bakoitzak proposatzen dituen neurriak nagusiki behintzat aipatu dituzue, besterik erantzi nahi duzue, entzun duzuenari erantzun nahi diozue, nor gabiatu nahi du. Lehen bukatu ez detenez aprotsatuko dut. Bintzat, aipatzeko nola gure proposamena da eta berria da tokiko garapenerako agentea sortzea. Horre, egingo luke, lanan kontuan azterketa eta ausnarketa eta herrian izango diren beharrei nolala helduko dioke. Bai, mai soziala agian ere elkarrekin lotzeko aukera izango luke. Bestea hitza utziko dio, baina gehi hori lantzeko daukagu. Bai, galdera esan, ze proposatzen genduen guk, kasu honetan, gizarte edo ongi izateko egoeran ze erantzuna. Ez da, nik, ja, konkretoki, jute gaitikan, zarauztarrak dakaun arazo batea, eta gizki iramaten den gauz bat, gure ditziz, da, zerrendan itxoin arazte hori, ezta? Jende asko beharren bat balin badago, edo dependentzia legea eskatzen balin badago, izugarrizko txanda dago, eta izugarrizko denbopia itxoin behar du, hilabete bat ere itxoin behar izan du, eta guri iritzu zaigu hori nolabait erroztun behar dela, horretegia zabaldu egin behar dela, eta arazo hori konpondu egin behar dela. Andoni? Nik aipatu bat egiten dela bildukoa zerbait azaltzen hasi da, udaletxeak baliabideak eduki ahal izateko zerga politika dela aldatu herrena, eta hori ez dago Zarauzko udalaren esku, eta orduan aldundiari eskatu aurkeztu zaiola zerga politika aldatzeko diru gehiago eduki dezan aldundiak, eta azkenean herriak ere diru gehiago eduki dezagun. Zerena honik ere aurkeztuko denbora ikusteten izan, aipatu hirita danok aipatzen dugu eta hiritan garapena danok aldarrikatzen dugu, baina gure iritziz hiritan udalak edo adjudikatzen den orduan bi kriterio hartu beharko liake gutxienez kontuan. Batetik, sortzen diren, osartu nahi duten enpresa horien errentagarritasun soziala, eta zer da hori, ba, sortzen duten lanaren, lan kopuruaren kantitatea eta kalitatea. Hori kontuan hartu beharko litzakela adjudikatzeko orduan, eta bigarrenik ere, horrela dihoaztin enpresa edo horiek ere, ez zetela inungo kompetentzia zuzenik egin mintzat herriko merkataritzarekin. Benetan irutzegu hor abiskua badagoelako. Bai, berriro ustete orain giza zarautzaron, giza berrei eta profesional moduan atindituak izan behar direla. Rafak ere aipatzen zuen, ba, hilabete, ez da hori, batazbestekoa normalean dependentzi kasu bat aztertzerakoan, Gipuzkoan, batazbestekoa media 20 egunekoa da, bi hiru aste, egia da, zenbait kasutan, gehiegi dela, eta ulertzen dugu, eta hori da lehenengo, gu proposatzen dugu lehenengo neurria, da diru laguntzak modu efizientean kudeatzea. Eta albalin bada, ba, itxaroten zerrendarik ez ukitzea. Hiru aste esan dut, hor neurriak eta giza baliabideak jarri behar balin badira jarri behar ditugu, eta hobetzen jarraitu behar daukagu. Baino Gipuzkoa kasu honetan erreferente da. Hirugarren adinari garrantzia eman behar daukagu, gero eta
nagusi gehiago daukagu gure herrialde honetan, zaudutzen ere bai, eta hor eguneko zentroan martxan jarri dugu, baina hor barruan badago oraindik naiz eta etxe polita izan, barruan zerbitzu batzuk ere jarri behar ditugunak, tutelatutako apartamentuak eta bartabar. Bukatzeko, Xabier, oso garrantzi handia daukalako, da giza adin elkarte asko daude, Dia, Caritas, Minbiziaren elkarte barria zaruzen, hoiei laguntza berezia badute, eta, gari, eta giza baliabidez eta onotu barritu gula. Ba, bueno, Imanolek ongizatea aipatu du eta sartzea, ba, badu horre bai fizikaraian eta erronka bat, ez gero eta zar gaiago ditugula gure herrian, eta horrek badu bere erronka hori aurre egin behar diogu, ez? Naiz krisi garaian egon, ba, nik uste prioritatea baduela, zeren etorriko diren behar berriei ere erantzuna emateko berdegu gizarte zerbitzuak kudaketan ere modelo berri bat ezartzea, ez? Modelo bat non gure zarrei, guk esaten dugu esaldi bat, asko gustatzen zaitena dela, urtei bizia gehitzea, ez? Eta ez soilik biziari urteak, hau da, zahartze aktiboa eta osasungarria lortzeko ekimenak abian jartzea. Bai, guk esaten dugunen diputazioekin fiskalitatea aldatzea dela, zerratik, guk 100 eurotik 9 euro bakarrik hartzen dugu. Eta hori uste dut gero gizarte laguntzan indartzeko, bai soldatari gabeko familiak, bai bakarrik bizi diren pensionistak, ba, berdeula laguntza pixka-piskat gehiago. Behatzi horrekin ez behar jatzen duen. Bueno, bigarren gaiari helduko diogu eta azpiegiturai dagokien blokean sartuko gara. Azpiegiturai dagokienez, zein da alkate gaiok zuen asmoa. Zadutzen proiektu handi mordoska badago aurrikusita, baina oraingoz behintzat geldirik. Trena lurperatzea, variantea, polikulturala, industrialdea. Zein izango da zuen jarrera, zuen alderdiaren edo koalizioaren jarrera, horien guztien aurrean. Minutu bat, Alderdi Popularren ordezkaria hasita, Rafa Baizola. Bai, nik zenbait gautxetan, Mamire Jumona izatikan hitz egitea minuto batian gauz askotaz azkenean ezer gabe biltzen gindean. Nik jungo naiz direkto segertatzen den desbio famosuakin, ez da? Proposamena baizto hitza eman zuen noin dala 8 urte, urren gurtian bukatuko zuela, segizbide berria, eta nun dago promesa hua, badakigu zeinek esan zuen promesa hua, eta ikusten dugu zein izan daren baitza. Eta ez da izan beste arazorik ondarako baizik eta diru ez duelako jarri diputazioetikan. Ez lehen gurtian, ez lehen gokoan eta ez atzekoetan. Orduan nik usteet hori promesa, ingabeko promesa da, eta badakigu zeintzuek egin duen promesa hori, eta oain zein egin ziniztu behar diogun jarretuko duen edo ez promesak egiten. Jon Mendizabal, Hamaika bat. Bueno, nik uste dugu, garai, proiektuek ez daude geldirik, bez eta batzotuta krisia dela eta azken finean udaletxea ez da argustiduna eta horrelako proiektuak aurrera emateko beste erakundean laguntza behar du, ez? Rafaek esan duen bezala, beste erakundeak ere traba jartzen badituzte proiektuak luzatu egiten dira. Proiektuak sortzen dira behar batzuei erantzuna eman behartzailako, ez da? Proiektuak gauzatu, errealitate bihurtu ez direnek, oraindik beharrak betetzeko daude. Guk egin behar duguna da, lanean jarraitu proiektu horiekin aurrera emateko, eta beste erakundetara joan, lanean jarraitzeko eta bultzada emateko proiektu horiek aurrera eramateko. Eusko Alderdi Jeltzalea, Iman Olasa. Bueno, legealdi honetan hasieran Zarauzko hiriaren antolamendurako plan orokorra onartu genuen, beraz plana onartuta dago eta hor zehaztuta gelditzen dira zeintzuk diren azpiegitura nagusienak eta obra nagusienak, eta hor gainera adostasun politiko importante bat dago Zarauzko kasuan.
ez gaude gelditik. Egia da, krisiak krisiak hori dala, eta zenbait obra edo azpigitura ba, atzeruntz gelitu dala. Rafa, saiesbidea variantia guk esan genuen hasiko ginela, eta legaldia bukatzerakoan lortu dugu dirua. Boletin ofizial de Gipuzkoa. Dirua jarrita eta tramiteak hasita. Beraz, saiesbidea horra dihoa. Irita martxan jartzeko ere bai, finantziazioa lortu genuen bai Esprin Atletikan eta baita Gipuzko Foru Aldundiaren eskutik. Irita dono dakigu eta mentxe gaudenok badakigu, ebentzat esperientzia daukagunak Zeuzko udaletxean, tramite guz batzuk gelditzen dira, baina dirua ere lotuta dagoela eta jarrita dagoela.